onelako ekitaldi bat izatea ba oso ona da. Ba, azken batean, pues hori gu hartarez egiten gaituelako. Niretzat ekitaldi hau interesgarria eta onuragarria da gazteontzat. Ba, oso interesgarria ze azkenean ba asko ikasten duzu honekin eta naiz eta ordu batekoa izan, ba asko ikasten duzu eta ba azkenean kontzentratzen zara. Eta bizikleta, bizikleta esaten badut, baduzue bizikleta? Venga, eskoie, bildurri gabe gora! Ba, hitz egin digu trafikoari buruz eta zer arazo dauden errepidean eta ba, adibidez alkoholaren edo drogaren ondorioak errepidean. Lehenengo filan, belaunean, zulatuta ditu, prakak! Bueno, gehien impactatu nagoena, azken neskarena. Gurpil aurkien zegoen neska, bere amaren historia kontatu dagoenean. Nire txat hori oso gogorra edo izan da. Ni kotxeko atzekaldean ninduan, segurtasun ualik gabe, ez da umetxorin aurkitzorik gabe, ze lehen ba ez egoen. Nire ama zigarro bat hartzera joan zen eta burua altxatu zuen erako ja, kamioik handi baten kontra jo genuen. Ekitaldi honi esker konturatu naiz ba errepidea gu uste baino arriskutsagoa dela. Konturatu naiz ni uste nuen baino askoz garrantzitsua dela eta asko ikasi dut. Ikasi dut drogak, adibidez drogak edo alkohola hartu dituzuen ez duzula gidatu behar. Labait ere zuek askotan farrengo zue, gaba guztize paseko zue, da etxera bueltaz eto ze. Lagunen baten kotxien edo zeue gidari. Da argi dukin logure sartzen den momentuen oba dela errepidetik atera kotxie da leku seguru baten loein. Ikasi dut alkohola, drogak eta volantea ez direla konpatibleak eta ba, hori egiten baduzu arriskuak ba, asko direla. Eta maite duzun jendea galdu edo... Eta ba, ondorioak oso larriak izan aldira, adibidez ba, hilal zara edo... Txarrena hiltzea da eta batzuetan ba, lesio grabeekin geratzen zara bizitza osorako.